Iluntzion guztioi, gure zutunik podcastarekin gaurkoan bere gonbidatu berezioa daukagu. Peio Txandiano, iluntzion. Zaldean. Bueno, gaur saiatuko gea Peio bere konfort eremutik ateratzen eta persona ere ezagutarazten. Bueno, guantxe bete berri da, urte bete, Euskalduna Jauregian, emateu 3 urte pasadiala, baina urte bete Euskalduna Jauregian hitz hartu zenuenek. Nolako oroitzapena kazugun urterekoa? Ez oso ona, egia esan. Bueno, lehenengo egun horretara iritsi bitarteko rekorrido guztia, ez? Hori izan zen abenduaren 17. Uste dute notizia jakina zigenuela abenduaren 10ean. Okeraz banago, 7an 10ean. Astebetera 10ean. Baina egun horretara iritsi bitarte, nik nire buruarekin elkarrizketan manera eman hilabete asko, ez? Hori, esan izan dugu, ez? Uda goporren aurretik edo, Arnaldorekin egon nintzen, berak eskatu zidan, eta orduan esan zidan, ez? Berak uste zuela ni izan beharko nintzatekeela hautagai. Ordutik, pentsa, ez? 4 hilabete edo, lau 5 hilabete, abenduaren 17 iritsi bitarte. Eta hori prozesu luzea da. Nik askotan esaten dute, jende batentzat, hori abenduaren 17tik hauteskundeetara bitarte luze egintzen, ez? Tartean ez genekien noiz izango ziren hauteskundeak, apirilean edo lehenago edo beranduago ekainean, baina niri nahiko azkarra intzitzaian, niretzat prozesu askoz lehenagotik hasi zen, ez? Abenduaren 17 iritsi orduko denbora luzea eraman gaiarekin eta bueltaka. Eta gero eguna bera, urduritasun handiarekin, dena zen oso handia, ez? Euskaldunako aretoa, jende asko, ekitaldiaren esanahia, ez? Aurre kanpainaren hasiera eta lehen aldiz proiektatzea ni hautagai bezala, sensazioa neukan eskata handi gelditzen zitzaiala hori guztia. Eta atera nintzenean holtzara, alarri eta lekuz kanpo. Hori, sensazio hori izan nuen. Lekuz kanpokoa. Nik nuen nire burua inoiz ikusi edo proiektatu halako ardura batean. Hori esan izan dut inoiz, elkarrizketa personaletan edo. Nik ardura nazionalak eta hartu nituenean, baldintza gisa jarri nuen proiekzio publiko horik ez izatea. Eta azkenen bukatu dut, leku batean, momentu honetan, daukadana izugarrizko proiekzio publiko, ez? Nik nuen nire burua hor ikusten. Orduan, niretzat izan da ikasketa prozesu bat, adaptazio prozesu bat, hasi zena aurretik, baina abenduaren 10-17 hortatik aurrera nolabaia benetan, ez? Eta esan dezunan lekuz kanpo, nola sentitzen da gero bat daukazunan 2000 eta piko persona zutitu dira sekulako babesa ematen? Momentuan sentitzen duzuna da nik ardura handia, ez? Horregatik igual pisu handia. Lekuz kanpo, ni hotza gainean eta nolait ordezkatuz, ez? Komunitate bat, plano publikoan, ni hortara oitzeken nengoen, oraindik, eta oraindik ere ari naiz prozesu batean, ez? Baina sentitzen nolabait zuk hartzen duzula ardura ordezkatzeko hori jende hori guztia, eta gehiago, halako momentu batean, hauteskunde erronka batzuen aurrean, non gainera espektatiba galtua diren, horrein niri sortzen zian, sentitzen nuena zen pisu handia, pizkatu hola sentitzen. Eta nola da prozesua, aurreko puntu hori, igual faseak dira, baina nola kontziliatzen zehazu zurekin eta atorkizunarekin? Hortik 17tik aurrera eraikitzen da personaje bat. Eta orduan, hor dago persona eta personajaren arteko kudeaketa hori. Eta hori da, asmatu behar dena ondo egiten. Lehenengo eraiki behar duzu personaje bat, eta zu personaje horrekin sentitu behar zara gustora. Neurri batean behintzat, ez? Personaje baino mateu txarra hautagi zera. Baina, ikusten dena publiko ni naiz. Baina ni naiz rol jakin batean. Baina ni egunekotasunean eta hortik kanpo,
Persona bera naiz, baina ez dut horrela funtzionatzen, ez? Beste hori, daukasunean proiekzio publikoa, hor eraikitzen da zurekiko irudi bat, zurekiko relato bat, eta kasu honetan eraikitzen da zerotik. Zen nire nintzen persona esaguna, maila hortan. Orduan, eta neurri baten eraikitzen dizute irudi hori eta relato hori, ez? Orduan, bueno, hor, prozesu hortan, lehen sentitzen zara oso deseroso. Bai zu zara, baina ikuste duzun, bai, personaje arrotz bat ezala, ez? Hor ikusten duzun hori, ez? Gamar zara hori, oitzen, ez? Kudeatzera, personaje hori, eraiki den relato eta irudi hori, eta zu zeu, ez? Hori niri kostatu zait, asko. Ero daude txorradak, ez? Betaurrekoena, eta kontua, bueno, seguro epatuko duzu hori, bai. Baina niri hori kostatu zait. Eta batez ere, saiatu naizena da, behin kamarak itzaltzen direnean, bueltatzen naizen horretara, eta nolai lurra hartzen, ez? Ni laguntzen dit, ingurune hurbilak, laguntzen dit alabek laguntzen diate hortan, hori, fokoak eta proiekzio publikoa, eta hori guzti hori. Okerren hori da, intimidade galera hori edo, sentsazio hori. Bueno, niri intimidade galerak igual ez dita inbeste eragin. Eta igual da, Otxandion bizi naizelako, neurri baten. Osea, Otxandiora bueltatzen garenean, nola, denok ezagutzen garen, hasieran bai nobedadea da, baina gero, ez dauka, da babesgune bat ezala, da oasi moduko bat. Harremanak eta bizitzak jarraitzen dizaten berdina, ez? Eta ez daukazu sensazio hori galdu duzunik intimidadea. Niri horrek igual lehenago hainbeste baldintzatzen. Gehiago da, eman duzu urrats bat, eta urrats hori ematen duzu momentutik aurrera dena da desberdina. Eta neurri baten, denbora tarte batean, gero bueltatuko dira bere onera, edo esan nahi dute unen baten bueltatuko naiz, edo ardura hauek utziko ditut, ez? Baina denbora tarte horretan, bizitza aldatu da, eta ez dauka atzera bueltarik, ez? Eta hortaz konstinti izan bazara. Nolabait, ardura bat hartu duzu, eta horrek persona eta personaje hori elkarrekin doaz, eskuti doaz, eta... Izan da gehien bat adibidez, zuke beti ezaguna da, Aitona Okrezpa naiz, ez? Edo egontzen bombardeoaren... Pirraitona. Pirraitona markatu, bai, hori da. Eta gero baita ere, osaba batzuk, eta familian ere markatu dizute politika egintzari dagokionez. Bai. Gude atorkizu gehien bat zen militantea, o esan ez dute Euskal Herriaren aldeko maitasuna eta horrekarako greina? A ber, ni familian hori izan dut, ez? Niretzago badago momentu fundazional bat, eta da 1956ko uztailaren 22. Hori da, altxamentu fascistati 4 egunetara, eta egun hortan, tropa frankistek bombardatu zuten Otxandio. Izan zen, lehen Euskal Herrian bombardatua, baina ez Euskal Herrian da, Europa mailako lehen poblazio zibilaren kontrako lehen bombardaketa. Geroago, jakin da, frankista, baina gero Kondor Legioa eta parte hartu zuen, Gernikan eta hor esperimentatu zirela, bigarren mundu gerran baliatu ziren gerra teknikak, ez? Poblazio zibilaren kontrako alako bombardaketa masiboak ordura arte ziren ezagutu. Otxandio, kasu hortan da, historian, Europaren eta munduaren historian, inflexio punto txiki bat, ez? Zentzu hortan. 60 hildakotik gora egon ziren, tartean umeak, Otxandio jaietan zegoen, jaiak ziren, Santa Mainak, uztailean 18 da Santa Maina eguna, beraz jaietan zegoen, eta aldez aurretik egon ziren, pasatu ziren baita hegazkin batzuk aurreko egunetan, eta bota zituzten oktabilak, ez? Eta papelak, eta ordu hartan ere, uztailean 22an, hegazkinak urreratu zirenean, eta zerbait bota zutenean, jende ikusi zuenean zerbait erortzen, pentsatu zuten papela ziela. Jende asko zegoen, plaza txiki hortan, Handigona plazan, eta gainera uste zuten, goiti beraz etozenak papeleta ziela, ordan jende asko hil zen. Proportzioan Gernika baino askoz gehiago. Txikizio fisikoa, eraikinak eta Gernikan askoz handiagoa izan zen, baina proportzioan jende askoz gehiago hil zen Otxandion, lehen bombardaketa hartan. Hor hil zen nire Pirraitona,
eta bere bi seme hau da, nire amamaren bi neba hil ziren, ez? Ondorioz, nire birramama, alarguna, eta bi seme galduta, joan zen Bilbora, bizizatera, bere aizta baten etxera. Ondorioz nire amama Bilbon hasi zen, 13 urte zituen orduan, bombardaketa egun hortan. Ondorioz nire ama parkatu eta ize bat osabak Bilbon jaio ziren, eta baldintza zehatz batzuetan. Nire birramamak orduan gainera aurdun zegoen, bombardaketa gunean, gainera aurdunaldi extrauterino batekin, egon zen basurton ingresatua hilabete desente, eta oso gazterik hil zen. Esaten da, esatu dute, erabaki bat hartu zuela birramamak eta izan zen bertan, Bilbon gelditzea. Gertatzen zela ere, ez seme alabak bidaltzea batume gerrako ume bezala Inglaterra eta bar, ez? Bilbon hilko baziren, Bilbon hilko zirela, baina horrek dena markatzen du, ez? Ondorioz, markatu zuen nire amamaren bizitza, nire amamak ikasi nahi zuen, irakasle izan nahi zuen, hori zen bere ametsa, eta ikasketan ona zen, eta bazeukan horretarako gogoa eta bokazioa, ezin izan zuen ikasi, oso urte gogorrak izan ziren, gerra ostea eta beraientzat, eta horrek ere baldintzatu izan du, nire amaren eta familia eta bizitza maila askotan, maila ekonomikoan, maila askotan, ez? Baina, jaso dutena da, kontakizun bat, ez? Zer gertatu zen, zer gaitik gertatu zen, eta nola, hor gertatu zenak, badokan zer ikusia herri honen askapen nahiarekin, eta barez. Etzieten, nire amamak, nire ama eta izo osoi, etzien gorrotori transmititu. Hori oso deigarria da. Otxandion gero ezagutu ditu, nik ezagutu ditut frankistak izandakoak, ja nagusi, eta gerran kaltetutakoak, adibidez nire amama eta beste, eta beraien arteko harremanak onak izan dira, ondoren, Hau da, generazio horrek, gerra galdu zuen generazio horrek, etzion transmititu bere ondoren goi, etzien gorrotori transmititu. Baina bai, herri honekiko konpromisoa nola baitez. Eta gertatutakoaren kontzientzia eta bai, herri honekiko maitasuna. Eta zuri markatu dizu zure etxeko historia horrek? Bai, oso presente egon da, familian beti, gero Otxandion urtero jaietan bigarren igandean egiten da omenaldia, plaza hortan. Denporaz gainera hori instituzionalizatu da, plaza hori eraberritu zen, bildu 2007-2008 legintzaldi hortan, justu nire nahi alkate zela. Badago Nestor Basteratxearen monumentu bat, eta hor egiten da ekitaldi bat. Hori da urteroko zita, herri guztiarentzat. Eta hor badago, komunitate baten, erreferentzia historiko importante bat, hori dena transmititzen da. Gu gara, bigarren belaunaldia. Nire ama eta nire gurasoek guri transmititu digutena horrekiko da, zer gertatu zen, zer gaitik. Eta nola, hor hasten den gatazka politikoaren ziklo modernoa edo nola baitez. Errautxo hietatik, hor errautxo batzu egitu ziren, gerra galdu zuten horiek, biziraun zuten, izan zuten bezala, gorrotorik ez zuten transmititu, baina horrengo belaunaldiak horri erantzun bat eman zion. Erantzuna izan zen, herri honen eskubideak defendatu behar zirela, eta horren aurrean jarrera bat hartu behar zela, eta ekintzarako momentua zela. Eta hori da pixka nire gurasoen belaunaldia. Nik hori dena jaso dut ondoren. Zure haurtzaroan adibidez, gauza da etxetik jasotakoak, eta gero haurtzaroan Otxandion ere bazen duten nolako izanaren gaineko bizipen bat egunerokotasunean, herrian esan edo naturalki edo ez, bere garaian askotan politikako kontuak ez ziren hitz egiten. Bai, hombre, guri 1980 oso urrun gelditzen zitzaigun, umea ginelarik, Gu gehiago bizi izan duguna lehengo personan da, gatazka zikloaren garaikidea edo, eta hor Otxandion egon dira hainbat gertakari oso importantea, dispersioak erahildako
lagun bat, Ruben Garate. Dago Lutxiren kasua, eta kide bat, baina eraile izan zena gerra zikina tarteko, gal atarteko eta bar. Eta horre dira, gertaera batzuk bai oso gertu, gure batzuk mezaroan, beste batzuk gaztaroan, ordan, beste jende asko bezala, gure benabaldikok eta hasi gara gatazka giro batean, gatazka garai batean, eta horrek herrian izan du impacto bat. Eta zure haurtzarra zer egin ala, ze horitzapen dituzu haurtzarra, zurea? Haurtzaro zoriontsu bat, Otxandio herri txiki bada, eta oso umeak ezteko oso leku ona da, daukazu askatasuna handia. Hil zaitezke aske, espazio publikoan, gaur egun gainera ez dago kotxerik eta horrela, baina orduan zeuden, baina beste lasaitasun batekin ere egiten ziren gauza batzuk. Eskola txiki bat, inguru natural bat, orduan gu hitz eginen oso aske, oso txikitatik, ez? Hori gaur egun ikusten bada, ez, umeak ere nola beraien aisialdi garaiak eta edo nola betetze dituzten, badago diferentzia handi bat. Garai hartan ez dagoen, ez dakit, extraeskolar, arauturik eta horrela gehiegi, tipik, dantza taldea eta halako bi du, baina, askoz denbora libre gehiago, eta orduan, hori, aske eta batetik bestela, ni egoitzapena dira onak. Gero aukera auki duzu, porque ez da berdina herri batean bizi, txiki batean, hiri batean, gerora, ikasketak, asko dituzu, doktorea zera, kanpoan ere bizi izan zera, baina Otxandion egin duzu zure bizita proiektua. Bai, Otxandion baduka herri zen edo herri izaera nahiko indartsu bat, fuertea. Zagoazki bere kokapen geografiko bati, ez? Durangora jaisteko, Urkiola jaitsi behar da, eta gero Gasteizera euskazo 20 kilometro, ez da asko, bizitza gauza asko egite ditugu gehien Gasteizen, erosketak, medikuak eta uste. Baina ostiraletan, adibidez, ostiral arratsalde batean, jendea normalen gehitzen da herrian. Eta herri giro handia dago. Gauza asko egiten dira, gauza asko antolatzen dira, elkartegintza handia dago, eta beste. Badaukagu lotura bat, ni bai, ni Otxandien bizi nahi nuen, nagusitan ere, ez? Gero, ezagutze duzu baita jende, Otxandiar jendea, berdin izan zaiona, ez? Beste doze lekutan bizi, eta ez duena garatu lotura hori herriarekiko edo ingurunarekiko, niretzat, nik izan dut hori garatu dut, ez? Herria, komunidadea eta horrek batean didana, baina gero baita inguru naturala. Asko naiz mendira joatekoa, niretzat inguru hori, handik kanpo nagoenean denbora luzez, falta motatzen dut, edo... Non bilatzezu pake personal gehiago. Liburu artean, o mendian? A ber, bietan, baina aukeran, igual, mendian liburu batekin. Ez hori da, plan perfecto, ez? Baina mendira joatea bada aukera bat, ez dakit, zure buruarekin egoteko, eta gero, hori, ni naturarekin egotea kontaktuan horrek asko lasaitzen nago. Hori gero afrogatua dago, ez? Behar dugu konexioa naturarekin, ez? Edo ona da, ez? Ona da, gorputzarentzat, buruarentzat, ez? Niri laguntzen dit pila bat. Ez? Orduan, nola, aste barruan zehar eta nagoen denbora guztian gauzak irakurtzen, ez? Askotan irakurtzen, medioetan ateratzen dena, edo txostenak, edo, baina zaude tengabe irakurtzen, eta informatzen, eta hori, ez? Asteburutan aldudanean, eta ez da beti, sentitzen du beharra, basola joateko. Basola. Ez hola, eta ez korrika egitera, ez Egotea, lasai. Egotea. Eta zein da bidez, zuk ere, borruka edo norbenarekin ezberdinak, esan duzu, lehen jarri zenun baldintza izan zela ez pasatzea publikora, baina, H. Bilduri dagokionez behintzat, etorri ziren programako zuzendari izatea,
eta hintzen hon, nolabait, prozesu bat, proiektu politiko bera eraberritzeko eta eguneratzeko. Eta hor sartzen dira, bueno, ohikoak ez diren politika, ohikoak ez ziren gure kultura politikoan, nolabait, ematea 180 graduko buelta bat. Eta konexioa, eta hori bere baitan ere bada, nolaitzen resistentziak garaitze aurre egin barreko lan bat, oso sakonekoa. Nola pasatzen bateu demorazko pasada, ez da horren beste, baina nolako horitzapena dituzu, edo pixkat egindako lanketari dagokionez. Bueno, nik uste dut, batetik, asumitzen badugu gobernatzea tokatuko zaigula, eta gainera nahi dugula, ezkerreko independentismoa gobernatzea, ez? Orduan, asumitu behar dugu horrek eskatze dituela gauza batzuk, ez? Gobernu programa bada, programa bat garatu daitekena gaur, eta hemen, gaurko baldintzetatik abiatuz, beti ere herri hau eraikitzeko, gizartea aldatzeko, eraldatzeko, baina izan behar dena zebait gauzagarria, ez? Eta gainera izan behar du nahikoa zehaztasun eta nahikoa konkrezio benetan gauzatu ahal izateko, ez? Egun batetik bestera, ez? Hori, bai uste dut, hemen lanketa programatikoak eta asko egin dira, eta hori dena jaso dugu erentzian, ez? Baina, azkenengo garaietan ja ikusi dugunean, gizartearen babesa gorakasi joala, ez? EH Bildurek ematen zion babesa, eta, ja, porzentai hauekin eta gobernu arduretan egongo garela gutxien espero dugunean, orduan horrek esan nahi du, hainbat eztabaida bestera batera afrontatu behar diela, ez? Eta hori, ez da erreza. Ez da erreza, ez? Beti da erosoagoa, egitea proposamen orokorragoak, edo gehiago gelditzea termino ideologikotan, ez? Eta zainbeste hori lurreratu gaurko baldintza zehatz materialetara, ez? Baina ni konbentzitua nago, eta ez bakarrik gobernatzea tokatzen zaigulako, garai honek eskatzen duela, gaitasun, norabide argi bat, eta horizonte transformatzaile potente bat, eta hortan errealistak edo radikalki errealistak izan behar gara, hau da, garai gizarte arazo hauek eta erronka hauek eskatzen dituzte sakoneko eraldaketa, beraz, norabide izan behar da transformatzailea, baina aldi berean, izan behar gara erradikalki pragmatikoak. Gizarteak segurtasuna eskatuko du. Bide hau egiteko urratsak planteatu beharko dira. Urrats zehatzak, bata bestearen atzean kateatu beharko dienak, norabide horretarantz bide hori egiteko. Eta hori dira urrats zehatzak. Eta hor, urrats horiek lurreratu behar dira, egungo instituzioetan izan behar dute anklajea, instituzioa baliatu behar dira norabide hortan. Hori, zailagoa da, konplexuagoa da, eta hor tokatzen da kontrasanak kudeatzea. Baina, oin dela 5 urte esan dezagun hasitako lanketaren kontestua behiratuta, orain ikusten da ere, garaianko erronka horiek begi bistan ditugula guztiak. Materiak ikusten da, bai mundua nola dagoen, bai klima, bai dana. Nolako etorkizuna espero dakigu. Nik uste gaudela aldaketa handiko garai batean, hori ja denok esaten dugu eta kostiente gara. Besteri da, nola dena oso azkar doan, ez dugula pausarik hartzen, benetan konturatzeko eta orduan, gauza batzu dira urgentea, gauza batzu importantea. Urgentea den horri eman behar zaigu denbora gehiago eta sakontasun gehiago, eta Euskal gizarte aldatuko da, Euskal Herria aldatuko da zeharo, hurrengo 15-20 urtetan. Bai teknologia aldaketengatik, bai migrazio fluxuen ondorioz, bai klima aldaketak ere sortuko ditu aldaketak gure lurraldean. Horiek dira prozesu oso potenteak, oso potenteak, ez? Orduan, galdera da, aldaketa horien aurrean, nola erantzungo dugun herri gisa, komunitate gisa, eta baliatuko ote ditugun, gure alde, gure alde, zan nahi dut, erakitzeko komunitate demokratiko eta solidario bat, gehi, herri bat bere burua jabe dena, ez? Hori sekulako erronka da, eta nik uste dut gure belaunaldiari dagokiola, askapen prozesuaren garai oso importante bat.
horri gehitu, gainera, badagoen momentu honetan. Baina, ez espero dela denbora baterako, autoritarismoaren igoera, ultraskuinaren ofensiba hori guztia, ez? Hor, garaia hau izango da oso interesantea, aldaketa handiko garaia eta interesantea. Hemen, aspertu ez gara egingo. Garaiz gabiltz? Bueno, esaten du askotan, denbora asko galdu dugula, asko, nik uste dute hamarkada oso galdu dela. Eta orain, hau, ikusten da, adibidez, oso argi, ez, edozein esparrutan, etxe bizitzan, orain daukagun eztabaida, ez. Orain, lurzoru publikoa falta da, etxe bizitza eraikitzeko, omen, hori da, ez, Eusko Jaurlaritzaren kesa, ez, baina lurzoru publikoa falta da urte askotan egin delako urbanismo konkretu bat. Eta lurzoru publiko hori utzi delako esku pribatuetan, eta ez delako inolako ahaleginik egin lurzoru publiko reserba handi bat eraikitzeko. Eta urte askotan inbertsio oso gutxi egin delako publiko etxebizitza politiketan, ez? Eta orain aurkitzen gara egoera batekin, eta dena desmadratu da, dena bate kontrolez kanpo, eta egin behar den hori egiteko ez dagoela denborarik, ez? Baina hori berdina transizio energetikoan, osasungintzan, zaintzaren krisia, gauza pila bat prestatu zitezken hobe eta denboraz. Hori esan da, bueno, orain behar da erreakzio potente bat. Eta nik uste dut ez dakagula denbora askoz gehiago galtzeko. Zentzuetan uste dut 2025 urtea izan beharko litzatekeela inflexio puntu bat. Bai estatus politikoaren eztabaidan, bai hizkuntza politikaren eztabaidan, hainbat eztabaidak, gauza batzu igual itxaron dezakete zerbait. Baina beste gauza batzu daude, egin behar diena, ja, ze bestela, urte askotan ez dira igual baldintzak emango, ez? Bueno, Peiori entzuten diogu askotan, aukera gehiago entzuteko ukiko ditugu, pixkat Euskal Herrian nola onda, bueno, zer erronka ditugun, da are gehiago Gasteizko legebiltzarrean. Baina, bueno, Peio ezagutzen jarraitzeko edo, lehen komentatu duzu, txandian txikitan egor estraskolarrak utzi zen dituztela, baina, bueno, zuk instrumentu ezberdina jotza dituzu, dultzaina, dantza dituzu, zema goza? Bueno, gauza asko ez, nik ikasi nuen, musikarako zaletasuna beti izan dut. Ikasi nuen trikitisa jotzen, bere garaian gero utzi nuen, eta bada instrumentu bat eskatzen duena sarri jotzeaz, ez dela galtzen da, habilidadea eta indarra eskuetan eta hori ez. Gero gitarra bizka bat idazten nuen, osabarekin. Gero dultzaina, herrian dago taldetxo bat, eta, bueno, hitzen gara ezean behin eta hola. Batzutan Bizkaiko gaiteroak etortzen dira, hori jaietan, eta hor talde zabalago bat, eta ondo. Eta gero alaba dabil pianoa ikasten. Berarekin hasi nintzen eta hola, pixkat, eta kontua da ez daukala denborarik orain. Ez daukala denborarik, baina beti ikusten dudanean alaba jotzen edo ikusten dudanean horak pianoa jotzen, beti esaten dut gauza berdina. Egunen baten denbora daukadanean, helduko daun hori, ikasiko dut pianoa jotzen. Zait dela instrumentu bat, aukera pila bat ematen dituena. Eta asko gustatzen zaidana. Bueno, zu komentatu duzu, baina kanpainare komentatu zenun, denbora tarte batzuk bi egala bat txiki dituzu. Bai. Eta baitako batekin denbora pretsatzen zenun, pixkat pianoa hasi zian berarekin, ez, denbora bat konpartitzeko edo. Berak gero ez du nahi izaten egin. Igual esaten dira eta hau ritmoa hemen ez duzu eta moskatzen da eta ez du nahi izaten. Baina, bai, saiatu izan naiz hori, pixka berarekin hasierako urratsetan, gero gaur egun nio baino gehiago daki. Pixka laguntzen eta hori, orduan hasi nintzen nire nire kabuz eta hasiera horietan, bai. Gero ja nik utzi dut, ez dauka denborarik, eta berak jarraitu du, orduan egun ematen berak erakutsiko dini. Badago, anekdotat, zei kontatu zen noiz bete ez, baina nik atako gutxienez. Lehen kontatu duzu zure amonaren, okrez mono esan duzu, ikutzula urdunaldi estrautirin bat. Bai. Bueno, zuk ez, horrelakorik, baina bai, 20 kilometro, Gasteizko 20 kilometro bideoetan, bigarrenaren urdunaldian ze komeri ukitzen ditun. Bai, ustekabean jaio zela. Atera ginen Otxandiotik, Arrasateako bidean, eta jaio zen etxetik 5 kilometrotara.
pista batean. Bai, ze lehenengo alabarekin erabaki genuen, bueno, arrasatera joan ginen, baina, bueno, Oletatik Aramaioko bidea, bide bat, nik uste dut izotzagatik eta hola, neuko izotzagatik eta holako, bai, holako montikulo moduko batzu dauzka asfaltoak, ez? Eta ordan, bueno, harako bidean, kontrakzioekin eta bikotea, horrekin sufritu egin zuen, ez? Eta ordan, erabaki genuen bigarrenarekin, joatea beste pista batetik, bide tertziario bat. Baina asfaltoa hobea da. Baina, gara, gabeko beratzietan ez dago inor. Eta gainera ez dago koberturarik. Ordan, handik abiatu ginen, eta momentu baten kontuatu ginen, ez ginen itxiko. Eta ordan deitu genuen urgentzietara, baina galdu zen konexioa, eta momentu baten, etzegoen besterik gelditu, eta han jaio gazela hartu ginen, eta suertez dena oso azkar eta oso ondo joan zen, jaio zen, eta han gehitu ginen itxagoten, iritsi arte, ambulantzia. Eta zer da, esperientzia ona edo gorra? Zen ez dut, igual da nire tokiti behiratutan, nik enulako ez da behiratu nola gatatzen duten, egon me da un panpurrio. Baina, esan ez dut zure kasuan, ez zegoen besterik. Bai, oso azkar joan zen dena, momentuan da angustia bat, baina oso denbora gutxi, minutu gutxi, ez? Hartu ginenetik jaioko zela bertan, eta ez ginera izten, jaio zen bit arte. Gero, holakoetan, amaren instintoa ikusten da. Nola, bai, nik nekien oso ondo nola, nekien nola jokatu, eta hori, amarena izan zen instinto horrek gidatu zuen egoera. Eta ondoren, bai, polita da, ez? Nahiago nuke ospitalera iritsi izan bagina, baina ondoren bai polita da, bakarrik gelditu ginen, gabeko 10 laurden gutxi ziren, bide bazterrean, baina halako leku batean, eta orduan bai, izan zen hori, oso naturala eta hori ez, baina larritasun handiko momentuak. Baina, lagunduko duzu ere izatea persona bat ez zela oso urduria, justo kontrakoa. Lasaitia eta kontrolatuz? Bueno, baina... uneetan. Holako uneetan, ni uste dut ez dakit norbait gai den lasai egoteko, ni ez behintzat. Eta hori, holakoetan instintoa ateratzen da, ez? Eta noiz sufritu duzu gehiago? Une hortan, inpontez jakintasuna edo justo beste salto egintzen unean, Euskalduna eta geroko. Oso ezberdina da, oso ezberdina da. Segurazki, bine bizitzan pasatu da momentu larriena izan zen, alabaren jaiotza, 20 minutu horiek, hori baino momentu angustia handia hori, segurazki ez dut inoiz sentitu, ez? Gero, dena ondo joan zen, baina, bueno, gertazitekeen bestera batera, eta imaginatu, ez? Ez daukazu koberturarik, zaude, hori, oso momentu larria da, ez? Gainontzeko, hori Euskaldunakoa eta da bestera batekoa, bai. Eta horre larri, baina, bueno, beste modu batera. Eta nola gazuretzapena, porque, claro, pasada urte bete eskaz, eta ematen du pasadala, ez dakit zenbat denbora. Hori uste, ez dakit nola bizi dezun hori. Garai urte bete hau. Bueno, hauteskundeak arte izan zen fase bat. Hauteskundeak bitarteko garai hori, abenduak 17tik hauteskundetara goritzen dut, nitza gogorra izan zen. Hori, bai, dena zen berria. Eta enengoen ohituta, rol horretara, hori, lehen esan dako hori, eraikipe personali hori eraikitzen da, relato bazurekiko, hori kudeatu, gehi gainera, erda esaten bezala, estaz en el directo. Eta gauza asko egin dituen lehenengo aldiz. Elkarrizketa formato asko, debateak, mitinak, hori dena niretza berria zen.
Eta orduan, sekulako saltoa. Ez da, ikasketa prozesu bat esponentziala, eta gainera da, sin margen de error, sin red, ez? Orduan hori oso gogorra izan zen. Eta hauteskunde kanpainako azkenengo astea, ja, horra itxi nintzen, justu. Hori hola, hortik aurrera, beste era batera, lasaiago. Eta gero udatarteko eta bar, nik uste izan duela denbora, leku hartzeko, asentatzeko, eta konturatzeko, non nagoen, eta hor kokatzeko, ez? Eta gero beste faktore bat oso potente izan zen, espektatiben kudaketa. Ze, lehenengo aldiz, inkestek eta aukera ematen zuten, irabazteko aukera, ez? Eta orduan, batetik, hori, horrek zesan nahi du, biharamunean, eta espektatiba hori betetzen espadira ere, hori ez, jendean nola hartuko duen hori ez, eta hori ere berria zen, nola bait, ez, egoera hori denontzat, eta niri tokatu zitzaidan horre egotea, eta hainik beste pisu gehigarri bat, ez. Baina bide hortan ere, esan ez dut, ezagutuko zenuen, inoz ezagutu gabeko bat, gauza bat, da kanpaina bat, eta gero, herritarrekin kontaktuan nola bizi zen jendeak, porque jendeak ilusioz bezetzu. Gero, bere alde hona da, hori ez, sentitzen duzula jendearen babesa, ez? Eta jendeak babesten zaitu, eta hori ez, hori eskertzen da, eta hori jasotzen da, ez? Hori polita da gainera, ez? Hori sentitzea eta hori, ez? Ordezkatzen duzula komunitate bat, eta komunitate horrek babesten zaitula, sostengatzen zaitula, eta bultzatzen zaitula, eta momentu horretan, ez? Hori horrela da, eta hori sentitzen da. Eta zein da, kanpainan, kanpaina batean, dia ordu asko, dia tensio asko, nahi nola lortzen zen ondo loitea? Ondo loin ez da egiten. Ondo ez da lo egiten. Azkenean da, tensio, hilabete asko, tensio gorenean. Eta gero esposizio publikoa dauka hori, bukatzen da elkarrizketa, baina gero horrek oihartzun bat izan du, horrek eragin bat izan du, horren eragina gero dator, gero horrek sortzen du erreakzioa besten partetik, denbora guztian zaude, pentsatzen zer esan duzun, nola esan duzun, horrek ze eragin izango duen, horrek ze ondori izan ditzaken, horrek ze sortuko duen, nondik etorriko den urrengoa, eta orduan ez duzu deskansatzen. Edo oso zaila deskonektatzea, ez? Eta ia kanpainako azkenengo, 15 egun horiek dira, horre behar duzu piloto automatikoa eta helburua da iristea eta jazta, ez? Etxekoek nola biziz duten kanpaina? Kanpaina, abenduaren 17tik aurrerako hori, berria denontzat, ez? Ezaguna egitea, gero nire irudia leku guztietan, kartelak eta hori. Alabek hor, modu ezberdinan bizan zuten. Nagusina, ikusten zuen posa dela egiten zion, ez? Ikustea egita hor. Ez da, oso kostiente zen, baina txikia kontrara. Ikusten zuen zerbait arraroa, ez? Gero, denbora gutxiago eman nuen hor, etxean, garai horietan, azkenengo garaian oso gutxi. Hor bai, berak aldaketa ikusi zuen. Ez dago etxean, lehen bezala. Urruntze bat edo, ez? Nik uste sumatu zuela, nirea, eta hori lotzen zuen kanpainarekin. Gertatzen zen hori zitzaien gustatzen, ez? Eta horrek eragin zion. Gero, ura bueltatu da bere lekura, ez? Orduan izan zen gogorra, eta gero, denbora gutxiago etxean, eta orduan, zaintza lan guztien karga edo zati handi batena, bikoteak. Eta hori nabaritu egiten da, nahiz eta daukagun sare bat, eta hori, baina, gero gauza bueltatu dira bere lekura, eta... Gero hartzen da bakoitzak bere baskulazioa ez, gaba egoerena. Eta adibidez, kanpainari dagokionez diala, zure kasuan, 1000 esperientzia, 1000 persona ezagutu edo egon edo harremanekin, zerrek emate dizu horitzapeni politena edo
anekdota o persona bat hurbildu zaizuna, esan dizuna zerbait. Bueno, ez dakit, jende asko, ez? Ez dakit, bat aipatzearren. Jose Ramon Etxeberria, esan zidan, bueno, oso ondo, jarraitu horrela, eta zerbait behar baduzu eskatu, ez? Orduan, halako jende bat, ez? Zuretzat referente bat izan dena, baina Jose Ramon bezala beste jende pila bat, ikustea posik, eta nolabait, beraiek egin duten bideak, badaukala jarrai bidea, ez? Edo aurrera begira, eta gugan ikusten dutela, etorkizuna, horrek asko esate dizu, ez? Eta gainera, jende horrek esatea zuri, hor daudela, behar duzun horretarako, behar dugun horretarako, horrek ematen duen kriston indarra, ez? Ez da, beste kasu pila bat egon daitezke, baina bat aipatzen. Bueno, baina gero esan duzu, espektatiba bat zeunden, baina esan errako, segurazki ez da izan soilik egin egun edo kanpainarik onenena, baizik eta bitartean guztian ere lortu zen edukiak izatea benetan agenda herritarren behar izanei loturikoa, ez? Eta lortu dira sekulako emaitzak, eta gaurkoz dago, 27 pertsoneko talde bat, parez pare dagoena, nola bizi zuen, bigarren faseo, Bueno, daukagu egoera berri bat, inoiz eman ez dena, ez? JTH Bildu 27rekin berdin duta, parlamentuan. Naiz eta gobernua den gehiengo osoko gobernua, PS eta EAJaren artekoa. Bueno, niretzat da garai bat aprobetxatu behar dena, ez? Eta ikusiko dugu, zer ematen duen, baina nik uste dute kostiente izan bar garela, ez gaudela hemen eta erregate laburreko politika gintzarako, ez? Eta saiatu behar garela, gauza batzutan sakoneko aldaketak ekartzen, ez? Kanpaina gauza batzutan zitzen genuen, osakidetzaz, osasungintzaz, etxebizitzaz, zaintzaz, transizio desberdinetaz, gauza asko, ez, dauzkagu esku artean. Eta horrekin batera daukagu, herri honek, zati honek, kasu honetan, eman behar duen jauzia, ez, burujabetza prozesuan, estatus politikoaren eztabaida, hizkuntza politika, gauza pila bat dauzkagu, pisua handia daukatenak, nolabait esku artean, ez? Eta ni bizi dut, ardura horretatik, ez? Ia gai izango tegaren, ez horiek gu, baita gainontzeko alderdiak, nahi duzu, belaunaldi hau gai izango te den, urrengo belaunaldiei, ez, usteko zerbait hobea, ez, edo jauzi bat, edo aurrera begira urrats importanteak, ez. Nik uste dute hor gaudela. Bueno, ardura maila handi batekin, eta aldi berean ilusio puntu batekin, ilusio maila handi batekin, benetan gai izango tegaren, ez? Gizarteak eman digun babes hori, nolabait gauzatzeko eta itzutzeko. Hortarako, saiakera egiten da, politikaren konbentzionaltasuna apurtzen, hori ere lortuko dugu? Nik uste gauza batzutan apurtu dugula edo apurtzen dugula. Baina uste dut oraindik egin behar dugula, reflexio batzuk egin behar ditugula. Eta kongresua bada horretako denbora, ez? Ze dena aldatu da, gizartea, dagoen krisi politiko honen ondorioz, alderdi politikoek, eta gu alderdi politikoa baino gehiago gara, baina alderdi politiko bat ere bagara, eta gizarteak ere, edo gizartearen zati batek horrela ikusten gaitu, ez gaude hortik salbu, ez? Eta orduan horrek behartzen gaitu pentsatzera, lehen esan dugu, ez? Gobernu ardurak hartzeko prestatu behar gara, eta jauzi bat eman behar da, eta hori lotua dago beste programa politikoarekin, baina urrats hori ematerekin batera, eman behar da beste bat, gure mugimendu izaera indartzeko, ez? Ze gure gaitasun eta potentzialidadea batez ere dago komunitatean, ez? Eta benetan guk gauzak eraldatuko baditugu, erresistentzia asko aurkituko ditugu bidean. Aurkituko dugu estatuen erresistentzia, aurkituko dugu
botere oligarkikoen erresistentzia eta bar, medio nagusiak ez ditugu izango inoiz alde, eta orduan aldaketa horietarako behar dugu komunitate bat, eta komunitate bat gizarte batekin etengabeko elkarrezketan, ez? Hori da gure indargunea. Eta hori, hortan ere egin behar dugu urratxo bat aurrera, hori sendotu eta hori aktibatu orain artez bezala. Ez? Zondo, bueno, Pello, eskerrik asko gaurkoan etortzeatik gurearen, eta azken galdera, azken gonbidatu egiten duguna, bueno, bakizu berezkat zen nazio izaera indartzeko zenean, Euskarri ezberdinak ateratzen, eta bat da Euskal Armarria, simboloen indargunea, Euskal Herritarron arrotasuna ere alderrikatzeko lotxari gabe, eta bueno, gonbidatu esaten dugu, ategun pegatina kotxean jartzeko, zeini jarriko zenioken, emango zenioken kotxean jarrarazteko pegatinago. Zeini eman kotxean jarrarazteko hau? Jartzeko hau? Agian Imalo Pradales emango diot. Hiru herrialdetan gaude eta parlamentuan aurkitzen gara, eta bera hiru herrialdetako lehendakaria da, eta ni hiru herrialde hauetako parlamentuan oposizioaren arduradun nagusi, edo bozeramale edo dena delako, ez? Baina Euskal Herria ez da hiru herrialdetan agortzen, eta uste dut hor baitzara ahalegin bat egiten, ez? Europan, ez? Proiektatzen, ez? Europaren birsortze berri baterako, ez? Edo estatuan, ez? Migrazioen auzian eta baina Europan gertatuko den hori, horretan, edo estatuaren bilakaeran, izan dezakegu eragin bat, baina, bueno, txikia, ez? Gure indarguna dago Euskal Herrian. Eta orduan, gizarte erronka nagusiei, migrazioa dela, edo beste dozein erronka, aurre egiteko behar dugu Euskal Herritarron artean josi proiektu nazional sendo bat. Eta hori armarri honetan islatzen da. Orduan, hau da inoiz galdu ezin dezakeguna bistatik. Bueno, Pello Txendeno, eskerrik asko gaur gurekin egoteatik, eta laiztor arte. Ni esker zuei.